osoko bilkurara. Hasi baino ere, jakinarazi telematikoki konektatuta dagoela Aritz Larrañaga eta horrekaituko da gaurko osoko bilkura. Leheneko puntua. Aurreko bilkurari dagokion aktaren zirriborroa onartzea, hala badagokio. Inok badu ezer esateko, zerbait komentatzeko? Ni ekarpen bat, laugarren orrialdean F puntua, ze horrek irakurri zenudean konpromiso politikoen dokumentua esan gendula eta F modu ezberdinera idatzita bat dira zeuden ere, orduan pentsatzen dut indala testua sartu dokumentua, baina hori jakin dezazuen hori etzala sartu. Eta besterik ez. Nik gauzatxo bat komentatu nahiko nuke eta lehenengo puntuan, aurreko bilkurari dagokion aktaren zirriborroa, hor komentatu den du Girenek zuk esan eskatu zenun argitzeko foru funtsak eta nola funtzian, karkan jakinaraztea korreo bidez bidari Girenek horren ikuruko erantzuna, eta argi gera dadin, aipatuta 5.901.649 euroko diru sarrera izango dugu transferentzia arrunten bitartez, horietatik 4.819.923 euro foru funtsei dagozkie eta gainerakoak beste sarrera batzuen bitartez lortutakoak dira. Argi gera da primatizazioa. Besterik ez badago, bigarren bilkura pasako da. Alkatetza dekretuen kontrola. Badago zerbait komentatzeko, galdetzeko, argitzeko? Bai. 79. aipatzen dutala 2008ko otsailaren 14koa, abokatu eta prokuradorea izentatzea 429/2022 prozedura laburturako, ordatxoko auzia da. Kontu bat, hemen dekretua irakurri nun, eta hemen aipatzen da 429/2022 prozedura laburtua, baina ondoren dekretuan aipatzen da 491/2024 prozedura arrunta. Ez dakit, nik pentsatzen dut, prozedura arrunta izango dela 2024koa, ze azkenean nola urte bukaeran abiatutako kontua, eta 22koa izan daike tximinian ari da, hori komentatzen dizuet jakin ezazuen. Eta honen ari da, ikuste, dekretuan aipatzen da, nortzuk izango dian prokuradorea eta abokatua, prozedura eta epaiketaren data eta hori badakigu? Ez, horinik ez. Baina ez da. Honen ari da lotuta, hor geneukan beste prozedura itziaren kanala jatetxekoa ez dakit hori nola dagoen edo zerbait dutu da. Kanala jatetxeko itxituraren inguruko kontuak nola dut. Bizura partioa zeukaten itxitura eta sententzia bat esan azken duen martzala eta urte bat emantzitzaien erretiratzeko. Ez dakiko, begiratuko. Eta erantzun duzu. Hirugarren puntura. Jolande Lurrain, EH Bildu udal taldeko zinegotziaren kargu hartzea. Jolandeak ez, etorri dena, zure lekoa edauz hartu, eta zinegotzi kargu hartuko duzunez, esango dizut formulatxo bat, eta esango duzun baiet, irakurriko duzu. Zin egiten duzu, zinegotzi karguaren bete beharrak zintzotki beteko dituzula, erregarekiko lehialtasunez eta konstituzioa estatuaren funtsezko arau gisa gorde eta beteraziko duzula. Lehenak horrela behartuta, onartzen dut. Oso ona. Ongi etorri, kuadrilla horretara. Eta emankorri izan dut dira zure bilbidea udalbatza honetan, eta elkarragerako momentu batu bat duzu. Bosgarren puntua. Laugarrena. Onartzea, alaban dagokio, Deberesa eta Debako udalaren arteko lankidetza hitzarmenaren bigarren gehigarria,
Debako udalerrian pasealeku estalia balioan jartzea tokiko produktu merkatu gisa proiektua gauzatzeko Euskal Kostaldeko UNESCO Geoparkearen helmugan jasangarritasun turistikoko planaren esparruan. Hemen NES funtsak, DDGsak gestionatzen ditu eta kudeatzen ditu osorik, baina gure kasuan ikusita NES funtsatik daukagun partidarekin paseo estaliak dauzkan gabeziak konpontzeko dirua bideztu kagula, ondarearen bitartez beste diru laguntza bat eskatu genuen. Eta horrek suposatzen du 6.057.000 eurotik gorako gastu egin beharra diru laguntza hori jaso izateko. Kopuru horretara iritsi ahal izateko, paseo kubertuan egiten dian konponketa horien fakturak ere, Debako udalerriaren izenen egon dute, horiek gero diru laguntza horretarako baliagarriak izan dakizkigu. Eta hori dalaka, DDGSari eskatu diogu, beraiek kudatu beharreko diru partida hori Debako udalari ekarri ez zaion, eta guk gastu hori hartu eta obra hori udalak berak kudeatu dezan. Orduan hemen hona torkiguna da agenda baka, DDGSak Debako udalari emango diola berak daukan diru partida hori guk egin ezagun lan horren inguruko kontuak kudeatu ditzagun. Hasiera batean bidon duzan dokumentazioetik bi puntu daude aldatu eta azken dokumentazioan batetik da obra bukaera data, lehenengo dokumentuak 2025ko abenduaren 21 jartzen zuen, baina luzapen bat egon da, eta beraz, obraren bukaera data 2026ko martxoaren 21an jarrita egongo da. Eta bigarrena, hirugarren klausulan, udalaren betebeharren ingurukoa, udalak konpromesua hartzen du, dirua osorik gastatzeko eta hala izango ez balitz, soberakinak DDGSari bueltatzeko. Horiek dira aldaketa geratu den klausula. Beraz, adenda hau onartzen dugula, lehenotik pasatu behar dugu bere onarpena doez, boskara pasako gara. Bueno, zauzu datuko bat pasu? Bai. Kostuen murrizketa egitekotan dirua bueltatuko dala, klausula hau jasoko ez balitz, ezberdin izango ditzateke. Badakiz ez dara sobratuko dirua, gutxiago daukagu behar duguna baino, sobratuko balitz ere hori prozedura arguntua da. Nahi atentzia ditu. Baina DDGSak eskatu du, kontratu honetan ezarri. Eta gero, bigarrena, epean luzapenekin, guk lurralde kasu batzordean komentatu edo, ez dakit gure karpena zalako, baina iruditzezak udalarentzako hobeto dala hemen, nahiz eta DDGSakin da konbenioa, iruditzezak importantea dala luzapen hori jartzea, zer ez dela erozein atzerapen dala eta gerta daitezkela hori hobeto dala dauzkagun epe malguagoiek baliatzea. Nik obraren gauzatzeari dagokionez, lurraldetasun batzordeak komentatu ditun, baina hori hitzarmenean jartzen du udalak proiektua onartu eta kontratatu behar dula, eta nire ustez onartu horretik batzordetik pasa behar da, pasa dokumentua bidal izan, baina hori bitze zaigu proiektuaren arduradunan teknikariak gutxineko ezaten batzuk eman beharko dituzkela, guk ere jakin dezagun benetan zelan egitea da zen, teknikokin ez eta proiektua begiratu eta gutxi gora bera ulertu, benetan ezagutu dezagun zer lan egingo dana eta jabe izan daitezen onartzen agilean horretaz. Pentsatzen dutela zuek hobeto ezagutzen duzuela, baina guk ez. Orduan hori, esatea, horrela eskatu genula lurraldetasun batzordean, baina ez dakit asmo hori bauten zuen. Hori galdetu nahi batetik. Ez dugu batzordean pasatzeko asmorik, egia esan. Arkitektu aholkulariak egin behar du txostena proiektu horren adostasunekoa eta hori egiteko agindu eman zaio. Txosten bera dalako proiektu horren norabaiteko arduraduna edo udalak izendatuta dukan arduraduna, ez eta proiektu horri berak idatzi ez duan, eta enpresak idatzi du, baina berak egin adostasuneko txostena eta guri iruditzen zaigu horre ematen jena azalpenak nahikoak diala eta ez dagoela gehiagoren beharrik. Ez nuen erantzun hau espero egia esan. Nire ustez batzorde informatiboak informazioiek emateko daude. Gu ez nimentzat alor horretan ez naiz teknikaria, beste gai batzutaz teknikokin ere iritzia nalako gaitasun gehiagoekin, baina egia da irigintzan eta naiz eta iribide bat neonek pertsonalki bai egideten gauza batzuk hobeto ulerditzakena da, baina nire ustez ez dago inundikan inoraz soberan, eta esan nuke hori nire iritzia baino gehiago egitate badala, herri
herri baten ordezkari aurkezten dian pertsonak, gure ibilbidea dalakoa dela, bertan askotan gauza tekniko pila bat daude, aurrekontuak, kopuru handiak, eta uste inoiz ez dagoela soberan, juridikoki prozedura bat galdetzea idazkaritzan, edo administrazio orokorreko teknikari bati, eta berdin arkitekto bati. Ustez, paseo estaliaren kasuan eta are gehiago, eta badakit, batze horrek komentatuta, zerbait baldin bat zegoen, estaliko sala, baina gero benetan ezagutzea eta arkitekto bat etortzea eta ditu lana, ontan harituko dira. Hori da, hiru situale ditu, bat dago egoera kaskarrakoan, fijatzen baldin bat zeate, hori da, ez dakit nagoen, da, aurrekoan lurraldetasun batzordean aritu ginean, ez dakit landa eremuko bide, hitz egiten, bai, hau dago Lasturbean, eta bestia dago Larrazkan, eta hortaz bai, eta justo, udalak ingo duen proiektu diru kopurutan, handienetarikoa, are gehiago, hori iruditzezat gurekiko, nerekiko baita ere pertsonalki, osita aurreko agintaldian zetorrela, diru laguntza bat lortu edula, proiektua modu partekatuan egin zala, nire ustez gutxienekoa da, teknikari, eta ez dut eskatzen, nire ustez prozedura dagokionez egokiena, eta uste eta gaberko dukela, batzorde bat egitea izango zala, eta bertan jasotzen da bertan, arkitektoak azalten guztiak eman ditula, eta horrela guk ezala dugu, erabat, ados haude, eta jazta. Baina, lanbilera batekin, ere ekin jalko zara, arkitektua goiz baten etorri, horrek hemen dakat bulegoa baita ere, bihetxiniteak momentu baten, eta gauzorik argitu. Orduan, eta hain zuzen, nahiz eta ez duen espero, iruditzen zait, hemen galdera egitea, ze aproposaban, ze batzordetan eskaerak egiten ditugu hori bezala, ez da erantzunik ematen, plenoan, hori ez bali baren galdetzen, ez dakit, aiatzen aurrengo batzordea, ez da bali galdia, ez da berri ematen, eta esaten da ez hori onartu da, ja txostena egin da. Eta horrela gertatzen dira, elkarrekin daramagun urte terdiko ibilbide horretan, gertatu zizkigun hainbat. Nire ustez, horrek soluzio bezala da, eta hain zuzen hori da. Ikusita zuen asmoa ez dala hori, nik esan dizuet, proiektua eta obraren planteamenduan ezagutu gabe zehazki, gabezi batzuk identifikatzen genitu, ez gendulako olako informazioari jaso, eta hau, ja, bai iruditzezat, larriagoa izan ditekela. Hau da, adibidez, hainbat kontu, ez baldin badia argitzen eta konpontzen, obra kontratatu baino lehen, behin obra kontratatuta dagoela eta obra ziranian, zailtasunen bat, suertatuko balitz, ingo da, obra gelditu, epeak lusatu, horrek dakarren kostu gehiagari. Eta hori ez dut esaten mehatxu bat ezela, hori guri gertatu zaitu askotan, eta gertatuko zaitu. Baina kontua da, Eusko Trenbide Sarearen baimena, hitzez esan zan, baimena daukagu, guk baimena ez dugu ikusi, eta ze baldintzatan ere ez dugu ikusi. Horrekoan aipatu nu, eta nik teknikari ez du ingeniariak, baino katenaria bertan dago, eta baldintzetako bat baldin bada gau ez egin behar dira da obrak. Kontua da, batzordean galdetu du, ez zitzaidan erantzunik eman, ez zitzaidan esan erantzuko ote zitzaidan, eta hoain, esan zat, proiektuakin aurrera ingo dala, arkitektuak txosten hori ingo dula, eta aurrera. Orduan, baimena ikusi behar dugu. Baldintzak zintzuk dian, uste ezagutu behar ditugula. Ze baldintzak, benetan, aurrekontuan eta epetan eragilea baldin badaukate, zer esana badaukagu, igual esango dugu. Gure ustez honena da, itxoitea hilabete bat, ze hilabete honetan dago ez dakizer antolatuta, eta honena da ez dakizer Eusko Trenek esaten du. Hau da, ez dira kontu politikoak, eta izango balin ere, eskubide berberak baina kontu tekniko ezagira. Gipuzkoako Foru Aldundiari dagokionez, ez dugu baimena ikusi, eta baldintzak zintzu dira, ez da ez zaigu esan. Nazional 634 da hori, badakigu ze trafiko daukan eta bat, herri erdian dago, bertan dago taxi parada, bertan dago karri deskarga, bertan dago, hau da, eragin bat badauka. Eta guri, herritar bezala, eta zer esanik ez orkesteri bezala eragiten dugu. Autobus geralekua, zehingo da autobus geralekuakin. Interbentzioaren baten egin behar da, herriko beste guneren baten autobus geralekuan ari da. Erabiltzen
erabiltzaileei dagokienean zerbitzuan eraginik edukiko du? Ordutegian eraginik edukiko du? Ez dakit, gutxienez azalpen horiek eman. Uste jakin beharko dela. Eta guzti hori arkitekto batek txukun-txukun edo beste teknikari batzuekin, edo daltzailearekin prestatu baldin badute, eta esaten badin bidezue batzorde baten etortzea, saltzen dute eta esaten dute. Zuen lasai, ustarian hor lanak daudenean, autobusarekin egongo daudatzain bat, eta orduan guk esango dugu, oso antolatuta dago, eta primeran aurrera. Eta inor galdetzen baldin baditu, guk ere, udalaren ordezkarian bidean, udala zertan ari den, azalduak dugu, baina ez baldin badakigu ezin dugu azaldu. Berdin, zaborretetako ontziekin zer egingo da? Nora jungo dira. Pentsatuta dago, zergatik ez dakik. Lurraldetasun batzordean, irigintzaz aparte, dago zerbitzu bat, dago turismo, dago gai ezberdinak, bertan jorratu beharko zago, jakin beharko genuke. Eta azkenik, merkatuko postuekin zer egingo da? Simon Berasaluze plazara doaz, Foruen plazara doaz, plaza Zabera, zerbait pentsatu da, hortaz ere ez dugu ezera jakin behar. Eta gero, proiektua, zer begiratu dut, ez eta dana ez duten erabat ezagutzen eta nire iritzi teknikoa ezingo nuke eman, adibidez, obretako kasetak, hauge ikusten dira, obra guztian zehar autobusera duan. Igual fase baten zentzua dut egotea, baina igual, gero, autobusekin, arazoak baldin baditugu ikusita, gure udalerriaz erdibitzen duen errepide bakarra dela, nazionala, eta hor dago trafikoakin, igual, merezi digu kaseta horiek ez dakit nola mugitzea. Nire ustez, eta honekin amaituko dut, pleno bat ez da kontu tekniko guzti hauetaz hitz egiteko tokia. Horretarako daude batzorde informatiboak, eta batzorde informatibotan, azkenengo lurraldetasun batzordean ezakun bezala, informatu behar da, eta teknikariak guk ere ordaintzen ditugunak, eta gure zerbitzura ere badaudenak, herritaren ordezkari garenean, gu ere informatu behar gaituzte orduan. Erabaki hori hartzen badun ezue horreak tiratzen da, zegoen esku. Baina, gu ez gira bat ere dago segungo, prozedura horrek. Nik uste dut goza, desberdin asko dituzula diren. Batetik, arkitekto aholkulariak magarriko proiektuaren inguruko azalpenak, eta horiek ez dakinik arkitekto aholkulariak magarritu edo Taper enpresak proiektua egin duan enpresako magarritu. Uste dute gauza desberdinak dela, eta bestetik, egin dituzunen bat gauzen inguruko galderak eta erantzunak, horiek proiektuarekin baino udalak berak magarriko erantzunak dira uste dut ez arkitektuak, uste dut udaliko hainbat zailek, eta hori egin dezakegu inolako problemari gabe. Eta horren inguruko erantzuna izango duzu, han esan duzu batzordean eta izango duzu ere. Kontua da, noiz informatuko zaigula horren inguruan. Nik aipatu bezala, aipatu ditudan guzti hauek, zer gexet izan dira, arazo batzuk, zeretik lan bat egitea, beti arazo batzuk ekartzen ditut, eta hor, baina danak atea jo beharrean, eta gu, gute ematzen dugu baita ere proiektu hori, eta ematen duguna da, hemen esaten egin guztiekin, eta ez, gu nahi dugu hori itea, baina nahi duguna da, ondo itea. Eta nahi dugu informatuta egotea, zuek aurreko agintaldian eskatzen zenuten bezala. Eta naturaltasun osoz, udal batek funtzionatu behar duen bezala, ze inertzia eta dinamika hauek ez ditut ulertzen nondik inora, noiz informatuko zaigu. Arkitektu aholkulariak txosten bat egin da daukanean eta ja aurrera egitea erabaki danean, eta orduan batean aldundiak esaten baldin badauz, ez, ustalean autobusakin eta trenakin nola maiztasun gehiago egongo dan, arazoa sortzen da semaforo bat egirizak izan, eta orduan bi astez, eta gauza guztiak eragin aurkiko dute, jendea. Eta ez datetera da, ez dut ezaten dana aurre ikustea, baina gutxienez, etor daitezkeen agertoki horiek, nolabait imaginatu, partekatu, nire ustez, eta hori izan behar da gobernantza eredua, iritzia galdetu, hau nola ikusten dezuen. Beste ere batzuk egiten dezuen, baina badirudi gai hauekin da bat. Ez, hau txostena egingo da, aurrera joko da, bai, herriantzako proiektua da. Orduan, eskertuko nuke, jakitea noiz egingo da, zeneran egiten baldin bada, eta ja kontratatuta baldin badago, sobrekoste horiek nola justifikatuko dira. Hau da, guk zesan beharko genuke.
bai, egia da, ezkera erasoak suertatu dira. Hala, esan beharko genuke, aipatu genuen, eta igual, 6 buru dauden lekuan, edo 7 buru dauden lekuan, baldin badaude 13, edo 22, ikusiko da zein dan neurria, igual ekarpenak aberasgarriak izan daitezke, eta suertatu daitezke arazoei aurre egin. Baina hori, prozedura argun bidez, ukatu iten baldin bada, eta kontratazioakin aurrera jotzen baldin bada, eta arazoa sortzen baldin badia, guk zesan da. Orduan, guzti hau, botatzen dut, onartu baino lehenago da. Ez dagoela honen atzean inolako estrategiarik, nik komentatu iten dizuet. Zer jarrera hartu beharko behinuke? Nik uste da gauza desberdinak arizetan nazatzen eta berriz diotsuz. Hau da, agenda bat, hori gugana etortzeko. Eta gauza bada proiektua zer da, eta proiektua onartzea, eta beste gauza bada proiektu hori egiteko egon daitezken arazoak proiektuak ikusirik proiektuarekin. Bi gauza desberdin dira. Eta bi momentu desberdinetan eta bi eredu desberdinetan uste dut erabaki behar dela horren inguruan eta hartu behar dela horren inguruko erabakia. Horrela uste dut. Eta gainera ez dut uste proiektuari baietz izateak, kakarrenik beste modu bat egitea. Ez dut esan ikusirik. Proiektua da, dauzkan gabezia horien inguruko konponketa teknikoa nola egingo da. Teknikoki nola egingo da. Bale, ados, adibide bat jarriko dizut. Goian eskolaren iztera. Zure zantzinen mola bat egingo da azterketa, demagun luzeago jotzen dula. Izango da adibide bat, normaltasun oso, gainera ez dizut esan, zen utera hori ikusi ambiantoa. Hori ikusitaz. Baina, esaten dut, gehiago luzatzen baldin bada, eta nola sandwichak ez dakitze egoeratan dagoen, seriagoa baldin bada, luzatzen da, eta gainera aurrekontua garestitzen da, ze esaten du enpresak, eozen gertatu da. Orduan, gauza guzti horien inguruan, proiektua onartzen danean, iten da, proiektu honek ze eragin edukiko ditu guzti horren inguruan. Ze hor, adibidez, ETS-ena eta Gipuzkoako Foru Aldundiarena, ez bana bilgaizki, naiz eta udala izan, nolabait, lehen lerroko interesduna, DBGS-aren bitartez eta Geoparkeko udalerrien proiektu bat da, beste bat, deban garatzen da. Orduan, pentsatzen dut, Eusko Trenbide Sareana eta Gipuzkoako Foru Aldundiana DBGS-ak kudeatzen duna. Hori da, nire ustea ez dakit, ez zaita saldu. Autobus geralekuaren berriz, hor zalantzak gehiago ditut. Edo zabor bilketarena, eskumena, nahiz eta mankomunitatean eskuarretuta daukagun, debaku da interesatzen zaio herritarra jakin jaraztea. Orduan, gauza guzti horiek, proiektua onartzearekin batera, hori ikustea garantzitsua da, gehien bat, kontuan eukita, udako hilabetetan izango da. Orduan, hori izango da, uda izango da, egualdi hona baldin badago topera egongo da gisa, tren geltokia eta bus geltokia biak ikutzen dute merkatua, bi zerbabide ditu, aparkaleku bat dago, taxiak, lehen esan detena. Hau da, gune mugikortasunaren ikuspegitikan gune neuralgikoa da. Nire ustez, nahiz eta ez dan proiektu zehatzan zer egingo dan bertan, erabat lotuta dago, proiektu hori garatzea, dakarren ondorioak. Ze proiektu ez badi bazan egingo, dituzko ondori sortuko. Orduan, nik esaten detera da, argi bili behar gehala, onartzen baldin badegu hori, eta ez baldin behitugu hainbat kontu. Ondo horre ikusten, besteak beste, guk nahiko gendula informatuta egotea, esateko, hau, ze informatuta egon gabe, galdera guzti hauek, proiektua begiratuta bururatu zaizkizu. Eta bai, baliatzen dut adendaren gaia, eta baliatu hitza darabil, bestela batzorrean komentatu non, baina ez diazu mezu bat bialdu esanez. Ide, batzorrean komentatu zenun, baina arkitektuarena ez datuago asmorikan eta horrenko dugu. Orduan, nik hau galdetu izan ez banu, enuke jakingo. Eta hori maiz gertatzen zen du, orduan. Nola bermatu daiteke nik galdera hauek, nik, gure udaltaldearen izenean, eta herritar askoren izenean, gauza guzti hauek planteatzea, ez baldin badaukat dagokidan informazio hori. Nola egin zen nire kasuaren gogazinean.
zure bentzua ez lagutuz. Oso ondo. Eskerrik asko. Adendaren inguruko bozketara pasako gara. Aurkeztu dugun adenda hori aurkeztearen aldeko bozkak. Aritzek ere baiezkoa, hau batasunako da ditzko. Bosgarren puntua. Onartzea, hala badagokio, Debako udaliko lehenengo kreditu aldaketa. 2025ko otsailaren 17an antolakuntza batzordetik pasazan eta daukagu irizpena, lehenengo kreditu aldaketaren proposamena daukagu hemen, eta partidak izango lirateke. Pasealiko estalia balioan jartzeko 398.153 euro, Arnamendiko lurreremuko obrak ordaintzeko 7.550 euro, Nazional 624 errepideko barandak instalatzeko 32.050 euro, Luzaro ikastetxeko argiteri aldatzeko 18.158 euro, eta Errotasarriko bideko argiteri aldatzeko 14.617 euro. Guztira, 460.558 euro. Horietatik, erabiliko dian baliabideak, hori ordaintzeko erabiliko dian baliabideak, DBGSaren kapital transferentziaren bitartez paseo estaliari dagokion partida ordainduko genuke, 398.153 eurokoa, eta Altxortegiko soberakinetik 78.405 euro erabiliko ditugu tekatutako horiek ordaintzen. Beraz, Debako udaleko lehenengo kreditu aldaketaren aldeko bozkak, hau batez onartuta gainditzen da. Seigarren puntua, onartzea, hala badagokio Itziarko auzoudaleko lehenengo kreditu aldaketa. Itziarko antolakuntza batzordea 2025ko otsailaren 17an egindako ohiko bileran irizpena eman zen Itziarko auzoudaleko 2025 urteko lehenengo kreditu aldaketa egiteko. Gastua, handitz ingurua, zuaitzen aldaketa itzulketa egiteko partida berria da, eta zenbatekoa 46.322 eurokoa. Hori ordaintzeko erabiliko den baliabidea Altxortegiko soberakina izango da. Beraz, Itziarko auzoudaleko 2025ko lehenengo kreditu aldaketa egiteko aldeko bozkak, hau bat ez dute onartua gelditzen da. Martxoaren 8ko adierazpen instituzionala. Irakurri egingo du, eta gero bozketara pasako gara. Martxoak 8, Debako udalaren adierazpen instituzionala. Urtero bezala, aurten ere, martxoaren 8 emakumearen nazioarteko eguna aldarrikatu nahi dugu Deban. Emakume guztien eskubideak aldarrikatzeko eguna da gaurkoa. Baita gure jendartearen egoeraren inguruen hausnartzeko eguna ere. Azken urteetan, feminismoaren balioek pertsonen eguneroko bizitzan botere eraldatzailea izan dute. Eta hori balioan jarri nahi dugu, izan ere guztion ongizatean eragin zuzena du. Berdintasun politikak ezinbestekoak dira jendarte berdinzaleagoa eraikitzeko. Horregatik, berdintasunean aurrera pausoak emateko helburuarekin, Debako udalak hainbat ekimen jarri ditu abian azken urte honetan. Debako zaintza ekosistema horietako bata. Zeinaren bidez, udalerriko adinekoen eta zaintzaileen beharrei eraginkortasunez erantzungo dien sistema bat sortuko den. Gainera, aurten, berdintasuneko lehenengo barne plana burutuko du. Plan horren bitartez, administrazioaren egiturak eta kudeaketan emakumeen eta gizonen arteko desberdintasunak desagerrarazteko neurriak zehaztuko dira besteak beste. Aipatzekoa da baita ere, Debako mugimendu feministak berdintasunaren eta indarkeria matxistaren aurkako borrokan urte hauetan guztietan egin duen lana. Aurrerapauso handiak egin diren arren, gure jendarte honetan oraindik ere desberdintasun handiak daude emakumeen eta gizonen artean, eskubideak, boterea, baliabideak eta onurak lortzeko eta osatzeko orduan. Hori dela eta, Debako udalak ondorengo konpromisoak hartuko ditu berdintasunarekiko duen ardura adierazteko. Herritarren artean indarkeria matxistari aurre egiteko programak garatzea. Tokiko arreta eta koordinazio protokoloak eguneratzea eta dauden protokoloen jarraipena egitea. Zaintzaren inguruko lanketa egiten jarraitzea Debako zaintza ekosistema sortzeko. Udaleko berdintasuneko lehenengo plana gozatzea, zeinaren bidez Debako udalean
emakume eta gizonen arteko berdintasuna bultzatuko den. Azkenik, jakinarazi nahi dugu, Debako udalak elkarretaratzea egingo duela martxoaren 8 eguerdiko 12etan. Halaber, Debarrei dei egiten die, martxoaren 8 dela eta gure herrian antolatuko diren mobilizazio eta ekintzetan parte hartzeko. Hau da, udalaren esan. Adierazpen honera gira, gure ekarpenak egin dutula, jasoziala, testua bixantan ez dut agatu zan, eta azkenean gatu zan moldatzea. Azken proposamen honi dagokionez guk aldeko bozka erago dugu, eta ondo ikusten dugu ala ere, behin bi aldiz gure ekarpena egin dago da ekarpen zehatzak eta ondoren testuari zegokiona ibiltze zaigula batzorde buruari eta udal gobernuari dagokiola. Askotan aipatzen da hori, dagokio teknikariari, teknikaria egiten du lana, baina hemen arima jarri behar duna ardura politikoa da. Orduan, deigarria iritzi zaigu Debako mugimendu feministaren, berdintasunaren eta indarkeria matxistaren aurkako borrokan urte guzti hauetan egin duen lana, eta gero haiekin hitz egiterik besterik ez dago berdintasun batzordean eta alor honetan, bai berdintasunean eta politika feministetan udal honek daraman jardunarekin. Hortaz, eta testuari dagokionez, ze horrek irakurri dezu eta ikusiko zen duke paragrafo nagusian eta ondoren konpromisotan aipatzen duguna berbera bada, errepikapen bada da. Gure ustez eta ekarpen bada, urrengotarako ez eta adierazpen instituzional badan eta ikusita berdintasun eta politika feministen batzorde horrek nola funtzionatzen du, eskatzen diogu da gobernuari alor honetan gai horiek gehiago lan biltzen. Nik uste dut, gai honek eukidola lanketa, batzordetik pasazan, batzordean zuk esan bezala Bildu taldeak egin zituen bere ekarpenak. Otsailaren 21 jaso zen batzorde honetan zuen taldeko zinegotzi baten horregoa. Esanaz, eskerrak ematen dutela zuen ekarpena jaso zialako, baina gauzotasunean lotura hundirik gabeko testua zera iruditzen zitzaizuela eta horren inguruko buelta bat emateko. Berriro bidal izan eta testu hau izan da eta horren inguruko inolako erantzunik ez da jaso. Zeren, gaur arte ez dugu gehiago ez derren berririk izan. Hori nahi nuke hemen ere argi gelditzen. Arrazoi osoa kasu abazne, aurreko aktan ere beste gai batekin, aurrekotu parte hartzen gaiakin berdin esan zenean. Kontua da, guk behin, bitan, mezu bat eta guk ekarpenen behar baldin badago esanez testuak ez daukala zentzu hondirik eta gure lana baldin badabakarrik eta zuena. Hau da, testua osoko bilkurara alkarteak ekartzen du. Orduan. Eta ez adostasuna dukanak egin bat egin proposamena. Ez? Adostasuna dukanak ez du egin proposamena. Nire hitzak ez aldatu, nik esan dut, testuarekin ados gaudela. Testua errepikakorra da, puntu berdinak errepikatzen diala. Hau da, testu hau, landu izan bazen dute. Zenik guk landu dugu, gauza hauek beste modu batera jasoko liazke eta agian paragrafo nagusian, bestelako irakurketa bat, jasota egongo zen. Gukin ditugu ekarpen horiek eta ondoren ikusita ze testu proposatzeko asmoa zenuten lotzagatikan edurne bihar duzun email bat esanez, begiratu ezazue hau mesedez, ez daukala zentzu askorik. Ondo dago, baina kontua da, ikusita zentzu dian erantzunak eta ardura gure gain jarri beharrean, nik esan dizut, guk honen alde egiten dugula, ados gaudela, baina ibiltze zaigula, ez dagoela landua, ikusten dela, maketa hori egiten ez dela, eta are gehiago. Debako mugimendu feminista hitz egiten dela, eta elkarlan hortan, udalak eragileekin egin duen elkarlan hortan, talde edo eragile horrekin hitz egiterik besterik ez dagoela jakiteko zein da iritzi alduan hemen, eta galeriari begira, oskatuko dugu, danak ados gaude, urte guzti hauetako lana aitortuko diegu, baina gero, aitortza hori egunerokoan elkarlanaren bitartez bideratu beharrean, ukatze zaie parte hartzea, bilerak ematea, eta orduan, bere ustez,
Hori da, ekarpena. Adierazpenaren alde bozkatuko dugu. Eta ekarpenak egin ditugun bakarrak gu izatea. Noski, ekarpenak zuek egin badituzue, gobernuak taldeak presentatzen duen testua hau dalako, gu hasieratik gaude adostasunean. Eta gehiago esango dizut, hasieratik presentatu zen testu hori eudelek adostutako testu bat zen. Beraz, uste dut, etzala gobernu honek egin dana, ez eta udalek gehienetan, gaur onartuko da gazte honetan, gazte hauetan gartu den testua, alderdi politiko guztien artean adostutakoa. Hemendik goragoko estamentuetan. Uste danok onartzeko moduko testua zela. Baina, bueno, ala ere, zuek beste ekarpen batzuk egin dituzu, eta sartu ditugu. Eta orduan, hortik gorako, nola egingo ditugu proposamenak, guk lehenengo testuarekin ados bat imagunde. Gu ados gaude lehenengo testuarekin, zuek egin dituzu proposamenak, sartu ditugu, ez zaudete ados, zuek egin marko dituzu gainerako aldaketa. Berriro esaten dizu, nik ez detela esan, ados ez nagoenik eta Bueno, zela jartzen dizu. Ekarpen batzuk egiten ditut, eta nire bukaerako ekarpena izan da, eskatzen digula udal gobernuari politika feministen alorrean, politika feministak egin nahi baldin baditu, edo gutxienez berdintasunaren alorrean, buelta bat eman diezela gai hori edo lan ditzala eduki horiek. Hori izan dut ezkara. Horrek ez zerikusirik gaurko adierazpen instituzionalarekin. Hori beste kontu bada, eta honekin nahastea da. Beraz, bozketara pasako gara zuzenean, eta bozketara ustez ez da nahastea. Nik irakurtzen badure daukagu dinamika bat azken aldian, eta Zut markatu nahi zu dinamika daukagu ginen, azken aldian. Eta nik hemen bukatuko nuke, eta uste bozketara pasako gara zuzenean. Nik argudiatzen detenean, gustatuko ditzaiake ematen ditudan argudiei erantzutea, eta ez zabarkeri honekin, dala gogorea guztian zuk, eta zuek, eta ez zaudete ados, eta nik esan ez ditudan, ez tonoan, ez ekarpenetan. Hemen aipamen bat egiten da, eta esaten dizuet, hor, elkarlanik ez dagoela, eta hori lantzea egokia itzatekela. Ekarpen bada. Beste mod bate izan dago zan, bueno, jasotzen dugu, egia da, testua lan zitekeela. Nire ustez, debakudabeak onartuko duen gauza bat, nahiz eta udelen, EH-Bilduren, Podemosen, EAJ-aren eta PSL-en babesa jaso, deban marketa berezi bat iten badun badun, asko ze aberazgarriagoa da. Eta guk lan hori egin nahi dugunez, egin ingo dugu. Deserosoa zela eta behar dizula nire zean jarri, zuk nazten zunik ez dut esan nazten, nik argudio batzuk bota ditut, eta zuk saiatzea argudioi ez erantzuten. Eta aurreko puntuan etzearena berdina gertatu da. Ez nahazten ari zera, baina ez diazu erantzun. Eta beti gertatzen da berdina, ez diazu erantzuten, eta uste ez dugu paso iten dugula, guk ez dugu paso iten, gure lana da, honen inguruko jarraipen egitea. Hila dugu jarraipen hau, nahiko bazen du, jarriko ginean, eta honen inguruan, igual testu bateratua, landua goiko genduke, baina beti da, badakazu ekarpenik, zuen gatikan izango baldin bazan, gure ekarpena jasotze zituen lehenbaiziko testu hori ekarriko zenuke. Zuk zehorrek irakurtzeakoan eta zehorrek proposatutako testu bezala. Ezkeria ez diot. Eta badakit beste alderdi bateko, baina benetan esan dizut. Kostale ingo zitzaten horren aldeko bozka ematea ikusi eta ez zagola batere txukun. Irakurtzerakoan, hau da, onartu behar dugu, hau onartzen baldin badegu, publiko egiten dugula. Osea, ekilar dugu, minimo batzuk ekilar ditugu, orduan. Hau ere esatea ez baldin badezu nahi, ez dakit zein nahi, gure baldin zuen ekarpena. Eta badak zuzuk esan dezakazuna, nahi dezu guztia. Aleren, bai esango dizuela da, hemen, aipatzen dela, mugimendu feminista eta aitortza bat egiten zaiola, berak egin duan lanari, eta hori baino ez. Beraz, bozketara pasako da. Martxoaren 8-erako debako dolaren adierazpen instituzionalaren aldeko bozkak. Bale, hau bat esan hartu agaitzen. Azkenengo puntua, eskari eta galderak. Badago, eskari eta galderak? Bai, zoritxarrez bai. Bueno, lehenengoa da eskertzeko. Teknikari batek ondargaineko espedientean arira, pliego teknikoak eta baldintza administratiboak gurekin partekatu zitula, eta eskertzen dugu berez prozedura arguntagan hori, baina eskertzen dizuet, ez errekostatzen eskerrak ematea, zintzoki, herri guztian aurrean, gurekin partekatu izan eskertzea, eta bide batez esatea, proposatutakoakin bat iten dugula, eta iruditzen zaigula, hobeto izango da, esleipena begira eta funtzionamendu hori begira. Hori
ekarpen gisa, ekarpen positibo gisa. Bigarrena, debabarrenako ponentzia. Jakin dugu bilera bat egitekoa da, baina nahiko genuke jakin zertan dan, zerbait ponentzia, debabarrenako ponentzia. Ez dakit ez da. Ezer? Ez da ez. Vale. Ez dakit zuk zer dakizu, Uste dut, instituzio arteko bilera bat egingo da, Nordudia Eusko Jaurlaritza, garapen agentzia eta bat, eta baina hori bide informala nik daki esate kontseilua horrenikan zapeko kontuak badakizuen, ez daude itxita, guk ez daukagu azkeneko dokumentuaren berri, ez dugu izan, daukagu zuekin partekatutako dokumentu hori eta ez gehiago. Eta orain azkeneko kontseiluen esan zen, urrengo etorriko direla gonbidatuta proiektu hau daramatena, eta foru aldundi desberdinekin jarri beharko ginen harremanetan ikusteko bakoitzak zer ekarpen egin dezake, baina debabarrenako ponentziaren inguruko inolako bestelako lanketarik ez dago nik dakila da. Primera. Hirugarrena, hau ez dakit 3 edo 4 aldiz eskatu dut, eta nire galdera izango da ea noiz bigarriko diguzuen. Amilarako jarduketa planarena, hor espediente bat, egontzan onartu dut jarduketa onartu duzan, gaina uste baretu una prozedura dela zan, apleko ditar beharrean dekretu zala eta bar egintzan, horra alegazioak, ez da zerren erraztertzen kurtso bat eta bat, eta nik eskatu duen espediente hori jasotzea. Bakit eskatu nula baita ere urtarrileko lurraldetasun batzordean, eta horrenik ez de jaso. Galdetu nahi dizut, noiz bialduko diazu. Josu esekin zegoen, eta berak esaten dira naren arabera, aldetera. Eta bestela, ez zati importa. Ez baldin bazat bialtzen ere dokumentuak, konsultatzeko aukera eman baldin bazait eta teknikari bati, berdintzat arkitektuari edo idazkariari esaten baldin badiozue, EH Bilduren Osea Meia pasako dau konsultatzera, hori eskatzen bakarrik. Baina ja, 3 hilabete pasarian gutxinez, aurreko urtean zan, azarban edo abenduan, hori zan, baina primera. Laugarrena, debaberri buruz. Lehena, hori eta hemen ere gure iritzia aipatu edun, begionez ikusten eguna aldizkaria atera izana, eta herritarak informatzea formatuen bidez, etxe bizitza guztitara aiatzen dana, eta fiskate berdintzailea gana zentzu horretan. Hala ere, ekarpen gisa esatea, azkenen gorri aldean, eta hau, banatu zen esku horria baino, aztebete beranduago gutxienez. Eta jarraitzen du honekin. Eta hemen, ez baldin bade gaizki goratzen arrazoia eman zen iraten, hau ez zegoela txukun jasota. Eta webunean horrela dago, aldatu hori. Nik hori eskatu nahi dizuet, bintzezatela ez dela oso txukuna. Ekarpen hori gendun, beste ekarpenak gure parteidetzaren ikuspegiari buruz eta hori da aipatu gendun, eta hor behatu zen. Baina hau behintzat, eta hau herri... Hori ezin gendu aldatu, imprentan bazegoelako. Zuen ekarpenak egin ziren dituzten erako eta esan izun arrazoia ematen izula horretan. Eta itziarko usa dola jarreta asko zurretu egongo litzatekela eta tamantzat asko zurretarriago imprentan bazegoen eta hori zitziteken aldatu, esku horriekin pasazan bizala. Web horria begiratuko dugu nola dagoen eta aldatu bat imareteke aldatuko dugu. Eta gero, aleak eta gukionez, bi kontu tekniko esan dituzke, igual partekatu beharko liratekenak komunikazio enpresarekin. Lehendabizikoa, udan aldizkariak jaso behar du ataltxo baten argitaratzailean urran, kasu honetan jarriko zan argitaratzailean ebarku dela, edo egilean hori egin du, zinplentatar edo egindan, eta gero lege gordainoa. Eta hemen sortzezat zalantza bat, eta hau da galdetzea artikan. Aldizkaria izena ez diosua aldatu, baina jarri diosuen bat zenbakia. Bat zenbakia da hau, dela 2012ko ekainekoa. Nik ulertzen dut, bereiztu nahi izatea eta agintaldi berria, komunikazio berria eta hori, logoak eta gauza hori ulergarria da, guk ere egiten duen, eta hori ondo dago.
Baina nire ustez, eta hori ez dakit ze irakurketa egin eta ez prezipitatu nahi hortan, baina nire ustez, 2012-an udal honek egon dira alkate ezberdinekin, egon da Silverio, egon da Maider, egon da Pedro, egon da Izmi, eta hori izan dezu. Eta ja da, lauaren agintaldia. Nire ustez, da pixkat gehiagizkoa bat zemak egatzea. Deituko baldin bazaran debazakait edo udal aldizkari berria edo debaberri agintaldi berria eta hori izan zenburua, bainako zenuten, lege gordailu bat sortu eta aldizkari berri batekin eta lehendabiziko zenbakia jarri. Horren bitartean, hau, ez nabil gaizki, izango ditzateke, 20. Zer debaku udala, da erakunde berbera, lege gordailua da San Sebastian 9/8/2012 eta nire ustez erakundearekiko eta ordezkatzen dugun herriarekiko errespetu batikan gauza horiek hobeto mantendu beharko genituzke. Eta azkena. Informazioari dagokionez baita ere. Eta honek kezka sortu dit, jakingo dezutenez, pensionisten mugimenduak kanpaina bat abiatu du, kanpaina potente bat, sinarmenak biltzen ari dira. Hemen jorratu izan dugu gaia, mozioak eta bar, irakurketa ezberdinak izan ditugu. Kontua da, jakin detela, ia hilabete pasadarean, zer uste hilabete hasieran erregistro bidez sartu zutela eskaera bat, behaien testuekin, eta bidali zait, zer galdetu zait, eta esan zait daizu, zuek ez dezue ezer jaso ondaz, espreski, sarrera erregistroko horrian jartzen du. Egarazi, udal, talde, politiko guztiei. Guk ez dugu horren komunikaziorik jaso, eta Guk ez? udaletxean sartu da. Esango diazu bezala fitzako erregistro bali badu kasu. Ba ez nago seguru, begiratuko dut, badakit hilabete hasierakoa dela. Otsailorako hasiera da? Bai. Guk ez, nik ez ditzak oso Nire konsulte ez. Baina nik ulertzean nahi detena eta kanpaina izan da eta niri kabean eta horretik izaten dizuet informazio jakin buelta bat eman behar diogula udal honek daukan funtzionamenduari. Eta ni izanez udal honetako arduradun nagusia 4 urtez eta hori benetan esaten dizuet dala danekiko errespetuz. Eta hemen 13 pertsonak daukagun 5.500 pertsonaren ordezkaritza. Ez da posible urtetan eta gero kalean jasotzea. Ez dakizen bat aste beranduago, haizu, eskatu, sartu genizkizuen dokumentu batzu, uste dut eskaera zala orokorra EAE-ko udal guztietarako eta ez dakit eskatzen zala lokala, saiatzea babesten eta bosgora izaten, baina nire ustez, erregistratzen dira kontu guzti horiek jakin narrazirako gintuzke. Hortaz, baliatzen dut, ikusita gabezi horiek daudela gaur egun, nire agintaldian hasi ginen egunero, bihatzezan partida bat bezala. Bueno, nik eskertuko duke jasotzea, zebertan bakarrik agertzen da izena, ze hizkuntzatan egindan komunikazioa, eta horrela deitu beharko dugu, komunikazioan ze hizkuntzatan dira, sartzen badin bada, eta horrela adierazioan horret, edo idazkaritzara jota, aizue, ikusi dut, pensionisten hau dala, eta gauza horrek ekidin, ze guk, eta hemen mozioan alde bozkatu genuen, mugimendu horren aldarrikapenekin bat iten dugu, eta egia esan, nahi funtzionamendu kaskar horrek, nahi eta gure taldeari ekartzen dio, agrabio bat, ez du abako erantzuten, erantzun behar du konbara du. Hene izartuko, zuek ere ez baldin behar zuen horren berri, baina ere ustez haren larriagoa da. Erregistroan sartzen dana eta jasotzen baldin behituzu partida horiek egunero revisatzea besterik ez da esatea. Hau zer da? Ez dut jasotzen, ja ez da horrelakorik egiten. Mirenik egiten zuen, mirenik egiten eta ez da horrelakorik jasotzen. Baina berrero egiko dugu martxan. Horren berririk ez dauka, baina esan,
norbaitek sartu daren erregistro bidez zerbait eta jarri danean gainerako talde guztiei helarazteko eskaera, hala egin dela beti. Hala egin dela beti. Behin, nehonek eskatu behar izan zuen. Hori esaten dut, zehazko bat bigarren aldian. Norbaitek eskatu danean beti izan zizuen. Ez begiratuko den artetan, eta esango dizut. Baina hau... Niko berririk ez doka. Baina bihar bertan, galdetuko dut zer da. Bai, eta nire bat dinazu haitxe begiratuko dut, zein meilean eukiko dut meilean, edo WhatsAppean, dokumentua. Alare hor bat joren dago bali bazen dukan ere, esatea bazen dukan. Bai, baina kontua da... Eta plenoaren esan dezakezu, baina guri ere esan zen ezagutea. Beitu, badakizue, gauza eta ondo haitu behanean, ikusi zuen bada, eta bilaga, eta onartu dugunean zerbait. Ikusten dezue, karkaduna bat ere arazorik, gauza kontu iten diala, egadoz gaude, komentatu zegoenean, berdintzat, paseostaneko proiektua modifikatu dugu, zehoritzat kontuarekin, esan dugu bai, hau da, zentzuzkoa da nakin eta benetan, gu ardura hortan egon gehanean badakigu zen mugatua da gauzak egiteko gaitasuna. Baina ez da bat ere kostatzen aitortzoi eta kontuan eukitzea, ze arazo pila batek egiten dira, orduan, ez bali badet plenora ekartzen, eta honen horakizu da, amen, ematen dituzun baiezkoak, batzorrean gehatzen dira, batzutan ondo gehatzen dira, eta nik ez bali baitut erreskatatzen hor gehatzen dira, eta batzutan eskatzen dut informazioa bat, ez dira zuen irantu, eta hor gehatzen da, askotan sentitzen dut, tokatzen zeitela, denbora guztian egotea ruraldetasun batzorrean, bihotzetik esan izan baina. Ematezula bere kontu pertsonal bat zala, baina ez da hor, nahi lan hau itea egokitze zait, lidergo mota bat daramazunako. Benetan, nik nun hitzegingo Paseo Estaliko proiektuaz ETS, aldundia, buzgeradekoa aurreko agintaldia, esan duke, behin igual gai zera bat eta hola politikoki eta nahazten diara kontu teknikoa, baina gombasunean, azkenean dela politika eta dirua, baina bestela, kontu teknikoak batzordeetan lantzezian, eta batzordea ez baldin bat zeo dituta, modu informalean baldin bat zan ere, askotan galdetzen du nola behar dizue. Nire zue teknikari batekin eta bazpane teknikari batekin duen den, eta ikusten baldin bat behar akta bat jasotzeko, jasotzezan, baina guzti hortan nik hasieran asko esan izuen, ikusi nun, ez zegoela borondate hori, eta gainera argitaran esatu zen guk ez dugu beharrik ikusten. Arrazoia ez dakit, baina esate zen ez zegoela beharrik ikusten. Guzti horrek ekartzen ditena da, behar hortara da, osoko bilkurara daka, ze alkatearen gainetik zerbait baldin badago, herrian, oski, baina osoko bilkura dago. Orduan, osoko bilkura jasotzen dara, eta alkateak zerbaitik baiezkoa ematen baldin badio, osoko bilkuran esan den gauza da, osoko bilkura espazio publikoa da, eta horretik baliatzen dut. Zin itik zutan tamentxeratan eta zuetan, benetan jarrera aldatuko bazenute eta prozeduratan, beteko bazenute benetan inberko zenutena informazioari dagokionean eta informazio partekatzeari dagokionean, askoz ere aginago izango zala. Bat, olako bilkurak eta batez ere gure harreman. Eta batez ere gure harreman. Berriro esaten dizut, hau horretikan estantzen ezakela, gaur hemen adierazi arren eta bi esango dizut eta horrekoan ere esan dizun hau, informazioaren kontu horrekin ere, behin eta berriz esaten duzula eta ez dela egia. Guk olatu dizugu daukagun informazio guztia, zu sinetxi edo ez. Eta bai, gure arteko harremana ez dago monitorik horrenean eta ez da egongo seguru asko, ze mesfinantzaz betetako harremana da, eta mesfinantzak dauzkien bitartean, ezin da harreman sano bat izan, eta ez da berdinen artekoa ere. Itxo. Zan dezu, ez da egia. Egia ez baldin bada, egia da nik amilarako espedientea 3 aldiz eskatu betela eta artetan jasota dagoela. Espedientea ez da eskatu duzu, nuna itzoiekin. Baina, bueno, akta bialduko izut, baina kontua da, begira zer jarrera hartzen dezun, gaizeala esateko ez dakit, baina nik
herri guztian aurrean, osoko bilkura guztian aurrean, eta aktan jasotzen egin izetzaten, hori horrela bada, ez dakit horrekin, ez dut esango, zalantzan jartzen dezurik, baina zilegitasunaz diozu ematen, ere bai ez taberari, baina honik hitza ematen dizut, eskatu betela, aktetan jasota dagoela, eta ez zaita da, orduan, egia, ez da egia, informazio ez da partekatzen, ez da egia. Eta zuk badakizu, teknikarien gana joan zaitezkela informazio estu nahi duzunean, hau ere esan horretik. Baldin eta lanketan daukagun edozen gairen inguruko informazioa, eskari ezenik ezula teknikari hori ere badakizu. Nire kabuz. Lanketan dauden inguruko dokumentuen informazioa, eskari ezenik ezu zeu horrela bidali zenuen, zeure agintaldian udaletxe honetako teknikari guztien gara, eta horretan mantentzen dugu. Hori jasotzen. Lanketan ez, baina gozak izu horreko batean ere, eta horretazatzen. Horrela ez? Zuk egatzitako bizera. Horrela esan da. Horrela ez. Zuk egitako testu hori bera bidaliko dizut eta termino horietan eraietan egin izango dituzu konsultak, eta horrela dago, teknikari. Zuk egindako termino berberetan bidaliko dizut dokumentua. Dokumentu hori beste gauza da, eta baina izan dezuna beste gauza da. Lantzen ari da edozen gain, adibidez, zuek egin demasiate gain. Ez, lantzen ari girana guztion artean. Batzorotan eraman dana, batzorotan etxegin dana, eta batzorotan dagoena, noski. Milagako lantzen ari ginean. Horregatik, eskatu dezakezu horren inguruko. Bai, kontua da, zer erratu zen informazio magazioak izan zen, ez da? Onartu zen, guk informatuak izan gabe. Oraintxe bertan, pleno hontan, DBGSarekin sinatu gabeko hitzarmenan ari da, nik informazio eskatu dut, eta zuk esan duzu. Nik esan dizut, Egingo dugu, kontua da noiz. Batzonean esan dizut, gauza bera esan dizut horrekin. Hori bai ez da egia. Hori bai ez da egia. Bueno, hemen biziko dugu. Gaurko osoko bilkurari bukaera emango dugu, datorren hilean ikusiko dugu berrizerkar, martxoaren azken ostogunean, hartzaiko 7etan. Eskerrik asko guztiak.